Kaixo, Gari. Hau, Jairi. Zelan gabiz. Ba, ondo, hemen Donostialdean aspaldian etorri barik, eta, bai, gustura, Mila, esokan etortzea genen, benetan. Estás empezako. Aldiz, lagabertzuko ezagak. Hori da? Informatika ikasi beste nu, zergatik. Bueno, ba, ez dakit, imaginatzen dut gazte askori gertatzen jakona, ez? Ba, dekozu, hori, 16-17 urten bueltan, eskatzen dutzu definitzea zertarikatuko duzun urrengo 40-50 urte, eta ez nekan oso argi, ez? Orduen nire lehenko aukera esan informatika eta behorren esan artederrak, ez tekona zer ikusirik, orduen. Eta, bueno, ba, sortez informatika ikasi neban, eta ba, egia esateko lan gitxe egin dut informatikan, Eukini basan urte batzuk hasik eran, baina gero ikusi neban esala nirea, eta... Gero ikusten zunezuko etaka basazine, hainbat proiektu eta arituko zine, editore lanetan, zuzenari bezala, zein izan zen horrela zuen lehenengo lana. Bueno, ba, egia esateko, egon nintzen, hori, esan dutzu dana, informatikari lanetan, eta gero urte baten, ba, jo nintzen Inglaterrara ibila betez, lagun baten etzea, ba, zentratzen nire bizimodua, eta, bueno, ba, bueltatu nintzean, bueno, amak esan ostan, kurrikula botatzea eta hola, eta justo parke teknologikoko, Larrabeitz ondan dauen Zamudioko parke teknologiko enpresa batek, ba, kontatu duztan, audiovisuala egiteko, ikusentzunezkoa egiteko, museotarako, hola, ba, bueno, Euskal Herria Museoan egin dugu. Ez, gehien bat ziren grafismoan oinarritutako lanak, en plan, ba, museotan egoten diren horrek. Eta hor, ba, oso, 5 urtez egon nintzen, asko ikasi neban, oso esperientzia polita izan zen, eta, bueno, ba, egin gendu zen gauza bai, Reina Sofian, Liburutegi Nazionalean Madrid, bai. Eta asko ikasi neban. Eta gero, ba, bueno, gertatu zen, ba, 5 urte pasa ostean, ez da, 2008 garren urtean bueltan, ba, ja, ikusten nebala aurrera egiten, eta orduen esanen, bueno, autonomo bani minekonaz, a ber. Eta justo, kointziditu zuen be bai, autonomo bani nintzela, karo, garai horretan begiten nebazan, imprentarako gauzak, liburu azalak, eta horre gauzo, ja hori nire kabuz. Eta, bueno, pues, suertatu zen, ba, nire aitaren lagun batek, ba, esan oztara, zeuk, igual, laburmetreak egiteko eta aukerak biko zu. Eta orduen, ba, zinitzen parte hartzen laburmetrai espresetan. Eta urte baten, ba, handik ez dakit, bigarren urtean eola, autonomo honen gara, Zinebi Espresean, Bilbon, parte hartu neban, eta han topatu neban ETV-ko produktore bat, programa barri bat egin behar zuela, eta grafismo asko eki behar zuela, zen nire fuertea zen grafismoa, zoran irudiak mugimenduan, eta hola. Eta horra zinintzen kresala programan, ETV-rako. Kresala programa? Eta programa horrek eki behar zuen grafismo pilo bat, baina ja, lehenengo gunetik ikusi zen, diseinuan bakarrik egoan Iker Unzalu, eta zuzendari moduan Jon Abasolo. Eta orduen, falta zen muskuloa editatzeko ze pieza pilo bat ziren, eta orduen, momentu horretatik aurrera zinintzen editatzen. Eta oinarte, hola gitxike, ba, programak egiten, eta oinarte. Gainerako grafismoa sekulako lanareko ez. Bueno, ez dakit oso ondo baloratuta dagoen, baina lan polita da, oso lan polita da. Zer emantzezun kresala zaion, nahiz eta atzean egon. Ba, bueno, ez da zen gauza pilo bat, azteko izan zen ETV-en nire lehenko esperientzia, eta gero, ba, horre ezagutu neban, lehen esan dutu da zenak, Jon eta Iker, eta eurekaz, aurreko astean egintzen bazkaltan, eurekaz, eta mantinakaren mantentzen dugu harreman oso estua, oso lagunak, handik. Asko sufridu gendun bebaian, Eta horretan, asko sufritzen duzunean, ba, gertatzen dena da, edo, inoiz ez duzula barri ikusten, gorrotatzen dituzulako, edo betiako laguna, eskola da. Bai. Eta bai, hori eta bueno, esperientzia pilo bat, bai, eta
azkenean ikasten duzu zelan funtzionatzen duen, epeak, zer eskatzen den telebistan edizioari begira, igual beste lan klase batzuk, pues beste erritmo bat deukie, edo beste punto, edo beste pausa bat, baina telebistan, bueno, gehienetan izaten da, dan harina, beste programa batzuk promotela dira, baina en general, dan harina, ez dira gauzak errepikatzen, beste lan egiteko modu bet. Eta aldez ze irritzeko zu prozesu harinoren inguruan, ze horrela lana azkara egiten da, baina estres moduko bat ere. Bueno, a ver... Ni gaur egun ez deko tirango estresik, baina... Kio guz programak oso lanin dut programa askotan, oso ritmo fuerte dunak. Bai bidez gaiurra programa, gaiurra extrem, eta horrek, lan handia egiten gendun. Lan ordu asko eta lan handia, eta hori lan talde oso onak geneukala. Mendira igo grabatu. Eta gero ditatu behar zan gratutakoa. Eta ordu beteko saioa montatu. Bai, ez naz akordatzen, baina ustot, gaiurra extrem kasua ordu bete eta laurde, zara, ordu bete eta marra minutu zer, bai. Esango golt, lana da. Bai, baina horbe gertatzen dena da, honek guztiak programa dira, produktorak egindako lanak, ez dira ETV-ko langileak egindakoak. Baina hor gertatzen dena dabe, oso jende jatorra eta ona ezagutzen duzu zela. Eta lagun handik behatara daudaz. Programa guztitatik ataratzen duzu bat edo beste, eta, edo gehiago. Bai, handik, eske oso jenduna da, oso langile honak eta oso... Bakizu, taldea egiten dala eta bakizu inor ez dutzula hor agu bastarren dutziko. Eta eta berez, justo haitu, asteburu honetan, horreko asteburuetan egon azmendia joten lagun pare bategaz, ETV-koak bai, nire kuadria, herriko alarra betzukoa, baina gero alkartzen azeurekaz. Eta atorren asteburuan, zagardote iragoa zer bai? Eta ez dakit zen, hori gaiurran ibilitakoak eta sortzea marra, hola. Bueno, kantatuko dugu apau bat. Horai eduzu ulertuko, baina entzun bezain pronto jakingo duzu zertaz adinazen. Itxasantze baten euskaragitik kanpoan. Itxasantze baten, madre mea. Hor asko sufrido bendun. Programa horretan dirudi, programa holan harina bat dala eta hola, baina hor bukatu bendun danak sisko inda, bukatzeakoan. Baina, egia da, oso programa eta oso lan polita izan zala, jende guztia itzelezkoa, benetazkoa, hasita aurkezle biak, Ibon eta Maitena. Ni Maitena ez neban ezagutzen, Ibon Kresalatik ezagutzen neban. Eta gaiurra. Eta gero gaiurra ostean, eta gero, Maitena ezagutu gendun, eta... aurkezle biak oso karakter handikoak, baina Maitena betan harri bitxi bat. Maitena da, lora toro. Eta gero, grabazioan, beste kamara begaz zoten gintzen, Jon Fernández eta Asier López, dira oso kamara honak. Eta gero horre redakzio lanetan egoan Aritz Mutilua eta produzioan Jose Txosat. Oso talde kompaktoa gintzen zen. Eta gero, redakzioa Jon Garatek zuzenduta, eurek apur beto bizizan ziren, eta diseinua edo bai, kenduta programa izten zuena, eta bukatzen zuena, eta azkenengo toke hori, eta musikak aukeratzen zituena, eta irudia, eta Bitxor Gonzalezek horrek egin zuela itzesko lana, eta horrek ondo sufritu zuen, baina gero, egia esateko oso lan polita egin gendun, eta niretzako, esperientzia zora garria. Eta gainera ikusten diren irudiak, ebeko gutxoa, jende horretan ez da kontugatzen baino.
bueno, lan handia dago, hasita irudiekin, eta gero, dago atzean montajea, zuzendaritza, produzioa. Lan handia egin gendu nahi ez dago. Baina, bai, irudi aldetik esaten duzune, lehen esan dutzu dana, kamara biak oso onak die, eta gero, grabatu behar da barku baten. Ze barkua ez da geldirik. Eta grabatu behar da, eta ez da gizelan egin gendun, egia esateko. Komediak edukiko zenituen. Bai, bueno, eski, berez, programa izan zen, lehen esan dutzu dana, Kresalatik, ezagutzen nuen pertsona Jona Basulona, berak epizoden bodutazio eta lagundu eskun pilo bat programa taratzen. Eta lan, bueno, printzipioz, programa harin bat izan behar zen, udakoa, hola, erraz ikustekoa, baina gero errealitatea zen, karo, hartzen duzu barkoa mutrikun, joan behar za, ez dakinon arte, bermien arte, eta grabatu behar da. Eta, karo, bakarrik bidaiatzen, barkuan bidaiatzen, orduak doaz, eta orduen, karo, barkuan geunden, eta atara behar zen materiala. Gero, eroten gendun grabazio guztiak edizio gelara, eta holan, usten gendun holan, eta esan como, bueno, hamenteko zue, egin aldo zuena. Ze, esan bastante, a ber, geno ikazan elkarrezketak eta planteatuta, baina imaginatu. Horatzen dut, eduki genula grabazio bat, Lemoi zentralaren aurrean, eta hangenden lotuta, beste bategaz, egoala hor, barku bategaz. Baina, claro, esan arrastiko grabazioa, ja, egun osoa pasatu ostean, eta joan behar zinen arartino, eta uste pertsona horrek egon zala ordu bete, itxaroten gu agertu arte, claro, ze barkoa bera biedura eko, itxasua depende zelan dauen mugitzen zan, lekeitiotik bai, lekeitiotik urten da, horrek ikendu zen 4 metroko latuak, eta horren, claro, barkoa mugitzen zan. Eta, bueno, hori, azkenean ez teko zu oso kontrolatuta denborak, eta grabazio asko ziren, elkarrizketa asko, eta, hori, adibidez, mutrikun goizeko 5:00, eta goizeko 5:00 egoteko, claro, etxetik urten behar da, 3:00 edo 4:00, depende non bizizaen. Eta gero hori, jendeagaz alkartzea, hasikerako goizeko grabazio guztiak bastante ondo zijoazten, baina gero, arrastikoak, askotan gertatzen da desfasatu egiten dela. Ze, igual bukatzen duz apuruen berandu hau, gero mugidu behar zara eta planteatzen duzu igual, 45 minutuko bidaia eta ordu bete da, ordu ja galtzen duzu ordu orduen bat, baina zebeko komplikazio hori, bai. Baina azkenean atara gendun, gero egun baten elkarrizketarako bat lotzen duzu, edo geratzen zara bategaz grabatzeko, baina zehosegaitik ez da gertzen, gertatzen jako zehozer eta ez da gertzen. Orduen, gero zelan betetzen duzu espazio hori, orduen hor arrantzatzen, itxasontzien arrantzatzen da, ezagutzen dut hemen bat, ez da gertzen, baina, ez dut, oso esperientzia polita, gero, horren ostean, grabatu izan zen lehenko Gailurra estren, eta joan behar nintzen, eta nintzen joan. Zeneko ezizko eginda, eta esan egan, ni edizioan egongo naz, baina ben behar dodaz bakasino batzuk, oporo batzuk, ze benetan, baina asko ikasi neban, jende zoragarri ezagutu bai, eta hori oso esperientzia polita. Txarrak enduta da, ondo. Hori esan behar, azkenean, ordu betean, ikusten duguna zuak egun osoan zineten, no? Egun 2 ziren. Gainera, egun 2. Egun 2 ordu pilo bat, goizetik gauera arte. Egun 2, bai, eta gero joan behar zinen, ETB-ko edifizioan lan egiten gendun, eta joan behar zinen, eta edizio apurbet begiratu zelan zijoazten gauzak, redakzioan zelan zijoazten gauzak, eta azkenean, egoten zinen aste osoa topea. Nuk Milagonen edo Bilbo. Gero bai, autonomo bezala suposatzen dut, igual hankazagutzen dut, eta hortako dago aditz nire zuzentzeko. Etzen duen hemen
Toti Martinez dela zeragen endaren dokumental txikia. Bueno, egin gendun, bai, apurbet fikzioan eta... Ikusten eban, Bai. Toti laguna dekot eta... Ba, egin gendun, gainera Larrabetuko Laguna, Bai. agertzen jende guztia Larrabetuko Laguna die, eta bai, egin duen hor fantasiazko historia bat, bai, gainera azalak egiten deutzoaz, eta bai, bueno, horre divertimento bat, hori dago eginda diru barik, oso eukigen duzan bitartekoakaz. Liburu baina zala, zuk egiten duz. Bai, baita. Egiten duz. Bai, azal batzuk egiten doaz, bueno, lehen esan dut zuana, imprentarako egiten ebazanean horrek lanak, bueno, liburu azalpillo bat egin izan doaz. Akerako, batzuk azaltzen zitzailan ato, gero jarrilean, ari salba izan interneten, eta eta tokiak liburu pila, eta esan bakonio, como mucho egin du ez dagoen dokumentala, bale, azalak ere egiten dituzu. Bueno, lehen egiten nebazan pilo bat, bueno, beste gitarra askontzako, eta oin azken aldian, egia esateko, ez dozten moten, zeia telebista lan asko dekot, baina, bai, totiri jarraitzen dutzet egiten, eta bai, ereineko liburu azal batzuk egiten doaz, baina, izaten dira oso azalak itxi, urtean, 2 edo 3. Arquibitez, la calle de la judería. La calle de la judería, horrek hasikerako edizioak, txartxalok ataratzen zituenak, horrek uste dut, montik egiten zituela. Zuk egin dituzu, azkenak. Bai, gehien bat. Zaubin belaga. Adibidez. Eta zetan kokatzen zaga, azalak egiteko gagaia. Zagatik historiak bat egin behar dute, ez? Bai, hori izango izateko berena, ez? Depende. Askotan, bueno, dauz egoera bi, bata edo idazlea berak parte hartzea, ez da askotan gertatzen, baina kasu honetan bai. Edo directamente editoriala berak enkargatzen dutzu eta emoten dizu hola irizpide batzuk. Eta horregaz, egiten duzu hasikerako bozeto bat, eta bueno, hortik, eta baina bai kasu horretan, toti bat errazagoa da. Bueno, argita garbi esaten zu gitxi gora ezer nahi dauen, baina gero askatasun osoa emoten dizu, nahi duzun egiteko, eta bueno, normalen hor ez dagoten pegarik. Nik batzen dut, Madrientzako, egin nebala maebantzako, maeba izan zen, pitzatu gaiz. Azala bat, bakarrik nahi zeurien, zera. Antzinezko kuadro bat hartu, hori novela historikoan askotan gertatzen da, eta oso goratzen idazlentzako zen. Bueno, azkenean, egin ebazan, 12 bertzino, eta ez da asko gogoratzen azala bat ere, 12 bertzino da, dirua galtzea. Orduen, depende. Baina, kasu honetan, oso erraza da. Ereinekin oso lan erraza izaten da. Ez duzu egiten bertzino asko. Totizen liburuen, aztean, zaila da galdera, gatza da galdera, badakiz, horregatik eskatuko dizut pentsatu gabe liburu bat esatea. Zuk diseinatutako azalagena, aukeratu totizen liburua. Baina, aukeratu liburua gustatu zaidalako liburua niri, edo azala? Azala egin duzulako. Jo, batzuan gertatzen jat, igual liburu denda batean sartzen da zela, eta zen da. Eta azala hori, eta gero zut, baina egin dakoa da. Ez benetan,
A ber, niri asko gustatu zitzaidan, bueno, lehen esan duzuna, Sorgin Belarra. Sorgin Belarra. Bueno, gaztelezko diseinua gustatzen gehiago. Yerba de Brujas hori, morea. Eta gero, egoan bat, bueno, ziren bebaitotina gerra zibilen inguruan, Lato. Bai, bueno, y todos callaron, gazteleraz. Todos callaron. Eta hori be gustatu zitzaidan. Ni horrekin janeban liburuan pila bakuntzatu zitzaidan. A ber, fuertetxue da, liburua oso fuertetxue, baina, bueno, ona izaten dira, ez, gehienak, ez? Bai, hau behitu zitzaidan bukaera, enaiz akordetan oso oso, baina bai akordetan sentsazioa gaze, perditu nintzen, ene baina espero, olako bukaera bat. Nik esango dutzu beste bat. A ver. Itun. Itun. Bai, oso polita, bai. Bai, dauz dragoi burueka. Bai. Hori berez, azal hori egiteko, egin gendun, bueno, egin deban, 3 dimentsiotan, hori dragoi buruak 3 dimentsiotan egin da dauz, eta gero, uste dut, ez dakit, Bilboko edo Galdagoko platero batek egin zuen, klaro, ja modeloa 3D edo 3 dimentsiotan izan da, ba, ez dakit zelan imprimatu eta egin ebien, olago, zera bat, ba, kolgante moduko bat, olago, eta totik deko, kolgante hori, bai. Da lauburu baten modukoa, baina dragoi buruak, ez? Noneko zineba, bai, gure kasaka joan zanen, totik egan behizun, bai, eta gero, la editoriale, badago. Bai, la editoriale bada, bai. Horra, zala oso ezberdina egin gendun, baina eskatzen zuen be bai, ez? Oso liburu ezberdina zan be la berri historiko bat, bezik eta zan beste historio bat, eta aldatza gaitik, egin gendun eta holan, ba hori, esan da blueprint edo moduko bat, eta, bueno, eso segurten zan. Eta kaitxalinen zuzeune. Kaitxalinen euskarazko bertzinona zala nirea da, gaztelerazkoa hasikerakoa, txartalokoa ez, baina bai, Katalinena bai nire da, bai. Nire liburu favorito. Nirea, bai? Hoganek akotetainak atxaundo tabita medikoa eske ene bat bukatu gure liburua zerretik angustu gainikoak. Oso liburu polita. Azkenean, bueno, ez da espoilera izagatzen, baina totik ere esan du, hilabiten da kaitxalek, pena horregatu, baina bueno, oso polita da. Bueno, igual eskatzen zuen, ez? Liburuak eskatzen zuen igual hola bukatzea, baina... Bai. Eta La Brecha? La Brecha, bai, horrek, bai txartaloko edizioa eta oin dauena, oin atara dabe edizio bat esan da, eta euskaraz. Berreditatu da gazteleraz, eta hori dau nolabait edizio bat totien liburutegia da. Eta gero, oin atara dabe bai euskarazko bertzinoa, ze gara horretan ez dut pentsetan urten zane, eta horretan bai, zaganak indot. Galdetu behar dutzu nuenak, baina uste dutzu ezagela nuekoak, ez? Ez, nurrena da Holanda, zan. Holanda. Ba, ikaragarria, marrazki egona. Ba, jo, zena gauza egin dituzu nahi. Ez que urteak aurrera daroaz eta gauzak egiteko denbora ekozu, eta, bueno, nire egiazteko oso mobidoan, esango gauzak egiten doaz. Baina, ontaz apagik, ontaz guztiaz aparte, denbora baduzu, ze zaletasunak dituzu. Zaletasunak, bueno, esango zut.
ni gaztetan, bibolina ikasi neban, baina, bueno, gaztetan, aurtzaroan, eta gero, unibertsitatea sartu nintzenean jautzi neban, benintzen oso ona. Eta oinko bidagaz, gertatu diat, ez dakit, hor gordetan neukan saletasun bat agertu dela, eta ben ezinaz gitarra jotzen. Eta, bueno, eso oso zarto, eta gero bestaldetik, hori, oinko bida, egun gintzen zanean hor, konfine eta, pues denbora asko, eta gine pastelak, ogie, jende guztia egiten zituen gauzak, eta ezin nintzen gitarra jotzen. Eta gero bestetik, dekoaz kuadriako lagunak, eta eurekaz egiten dugu etxeko garardoa. Sekulako tipoa esaba. Bueno, ez da horremezteako, denbora libre larra egiteko, eta orduen aprobetsatu behar da gauza egiteko. Ze musika entzuten duzu? Ze musika mota? Danetarik. Horbe, kuadriako beste lagun batek, Nagel, zabaldu dauena diska vinilo denda bat gazte izan, vinilora, honek gaztetatik beste kuadriako batzu erangaitu kontzertu guztietara, eta ikusi dugu kontzertu pilo bat. Baina ze musika eginten doan, pure danetarik, egia esateko, ondela gitzi enteratu nintzen crunch nintzela, baina 80garren hamarkan enekien. Horrekan esan duen, bakarrik entzuten duzu, Pearl Jam, Nirvana eta horrek. Baina egia esateko danetarik entzuten dut, euskaraz entzuten dut pilo bat, entzuten dut bai elektronika, entzuten dut bai, danetarik. Soul, jazz, danetarik, bai, puro bet. Gustatzen zaizu, poesia. Ez larregi. Bueno, ez da ez gustatzea, baina probet urron geratzen ja. Asko pentsatzeko askotan, niri kostatzen ja ulertzea, eta ez dut asko irakurtzen. Batetuko ganortu, lagabetu, totiz apagete, badaukagu idazle oso bat, gotzon bagan iragan. Bai, gotzon neu baino urte bete gehiago dekola. Eta bai, beragaz kontzitu izan dut, gero herria txikarra da, orduen... Txikarra da. Eta bai, egon nintzen eurekaz laguntzen, nik uste dut, bihotz bakartien klubean hasi zanean. Hor behar zuten, komida artean, teknikario bat, apurbet botatzen ziren bideo batzuk, eta orduen, hor egon nintzen eurekaz, baina gero ja eurekaz ziren katamalo eta horregaz, beste liga bat entzatu ziren, eta... Bihotz bakartien kuba ez zegoen gotzon nebea ubizu. Bai, hori da. Eta, horbe nire kuadriako beste bat Gorka Mugarza zegoen, eta, bai, azkenean, ezke larra betzun, laukatu gara, baina zaratatzuak. Amerikalea itxago pena ez pagantza eta gutxi gehiago. Ez, hor bai, Andramaikalea, baina, 2000 biztanle inguru gara, ez da horren txikerra. Baina, bai, jendea betidanik izan da oso herri mobidoa, gauza pilo bat egiten dira, antolatu egiten dira, gero herrira datozenak, barriak direnak tanak etorten dira bere tokeagaz eta gauzak egiten ditu, gauza pilo bat egiten ditu etorrietakoak. Eta bai, egia esateko herrian bizimodu oso ona dago eta gauza asko egiten dira. Ez mila esko etortzea batuk benetan. Ez da gaitik, oso guztu egonaz. Eta mila esko eta getea uparitzea gaitik. Ezkerrak zuri, kartzaitik. Segio bera. Agur. Agur.